Izarren, mila uste da, garren urteetan. Berriak ez? Ada berriak, duela urte bat jarraita. Lehen hemen zegoen, Espainiako armadua. Espainiako Imperioko armadua, 18. mendean. Eta gari galdatu zen, eta jartzen nirekin erlazionatuta dago. Horan, Lehoia beti, Eliana hartuko da, gaur egun zurian kolorezkoa, baina hemen errepresentatu daukago, ez gero, fondo abitu burdina, eta inguruan ikustitzakegu Nafarroako katea. Azpikaldean, ikusten dugu ordentu zaitezkete, badago zera esaldi bat, hirualdiz errepikatuta, lehen lerroa bada grekeraz, idatzetakoa, bigarrena gazteleraz eta hirugarrena euskeraz, ezta? Gero, pixka eta arraroa sortatzen da grekeraz ematea eta erantzun hemen aurkitzen dugu Estragon izeneko historialariak eta geografilariak idatzi zuen duela 2000 urte, geografia izeneko lan batetan, liburu batetan, eta hau da, Iruña aipatzen den lehen aldia historia osoan. Eta aipamen hori unakoa da. Gaztetean pasata, iparralderantz askoien tribua dago. Eta bertan, Pompeilon izeneko hiria, esan nahi berta, Pompeioren hiria aurkitzen dugu, ezta? Oso interesgarria, alde batetik, eredu geografikoa ematen digula, datu demografikoak baita, ezta? Baizako zen basokoien Iruña, eta gero aipatzen du baita ere izena, Pompeilon, edo beste batzutan, beste dokumentu batzutan, Pompeiro izena aurkitzen dugu. Eta zergatik Pompeilo edo Pompeiro, Pompeio general militarrak, ezta, fundatu egin zuelako, justu Iruña baskoien Iruñaren ipar-iparean, bai? Nik uste duen kolore berrea zela... Bai, udalaren... Bai, teoria bat ez dena oso zientifikoa edo, eta bada, hasiera batetan bandera urdina zela. Eta bandera hori fatxan zegoela ez da, erakutsita edo. Eta euria, haizea eta batez ere guztia izan zela eta kolore urdin hori kendu joan zen eta azkenean berde batetan bihurtu zen, eta horrela pasatzen zen. Baina hori da teori... komiesen arte. Mila laurehun eta hirugarren urtetik aurrera ez, atzerantz daukagun egoera, eta egoera hori bada Iruña hiru zatitan, erdibituta zegoela, alde batetik Lanabarreria, beste batetik Sanfermin burgoa eta beste alde batetik San Nikolas Arrexia. Eta hau da, Arrexiz inguratutako biztanleria, baita ere gaztelu bat daukatena, kasu honetan Sanfermin burgoaren kasuan, Sanfermin edo San Saturnino parrokia eta San Lorenzo biak ere gotortuak zeuden, defentsarako, eta San Nikolas Eliza, oraindik gaur egun, kanpokaldetik ikusi eta gotorleku baten itxura edo dauka. Orduan, baskoien Iruña hori aurki dezakegu justo katedralearen inguruan, gero Pompeilon edo Pompeiro hiria hemen argi eta garbi ikus dezakegu ez, kale hauen egituran, foroa hemen egongo litzateke, eta herriaroan zehar, pixkat handitu egin zen, udutegi bat ere ezarri zen, honako zonan honetan, eta 11. mendetik aurrera beste burgu aurkitzen ditugu, 11 eta 12. mendetik aurrera. Eta, ikus dezakezutenez, Nabarreriatik itxasitak eraikiz diren zergatik. Batez ere, biztanle herri hauek, beste zonalde batzutatik etorri zirela. Frantzako hegoaldetik, batez ere, Cahors, Burdeos eta Toulouse aldetik, Occitania aldetik, beraz, beste hizkuntz bat, itzaiten zuten Occitaniera, beste tradizio batzuk bazeuskaten, eta baita ere, maila sozioekonomikoa. Hemengo jendea, batez ere, apezpikoaren menpe zeuden, katedrala dagoelako, nekazariak eta beltzainak ziren, eta privilegio gabekoak. Eta Sanfermin burgokoak ordez erregaren menpe, zuzenki, eta privilegio duna, baita ere artisauak, komertzianteak edo, beraz askoz dirutsuagoak edo. Eta San Nikolasen kasuan, badauzkago ere nekazari batzuk, badaude artisauak, adibidez, oraindik gaur egun, hemengo kalea zapategi izena du, Erdi Aroan bezala,
eta hor adibidez, zapatak egiten zituzten artisauak biltzen ziren, eta hor tailerrak zeuzkatu, bai? Eta baita ere, erromes asko hemen jarri ezarrizik, bai? Orduan, etxaiak ziren egin artean, eta horregatik arresiak. Arresiak egiten dorre defentsiboekin, eta atekin sartzeko eta irteko, bai? Ikus ditzakegu. Gaur egun oraindik ate batzuk existitzen dira, adibidez frantziar batera, ezta? Hori. Ben, eta egoera hau bukatu zen, 1993 urtean, Carlos hirugarrena, hemen daukagun dokumentua idatzi zuenean, erueldu zaitezkete, nahi izan ez bero, berez agertzen den lehen hitza, Carlos da, zuzen ere, karekin, Carlos hirugarrena prestua edo zintzoa, Carlos III noble, gazteleraz esaten duguna, nahiko baketsua zen eta bukatu nahi zuen hiru burgoen arteko gatazka edo liskara hauekin. Eta orduan, hori batu zituen dokumentu legal hau idatziz, ikus dezakezue lege bakoitza badagoela, ezta, sartuta otrosi hitz horrekin, hori da kapitulo bakoitza, hori da. Eta irakurriko dugu zatitxo bat, azkenean badauka bere sinadura, bizigiluak, zigilu ofizialak edo. Eta, egitatuzue, 15. mendeko gazteleraren zatitxo bat, irakurriko dugu, ikus dezagun nola zen lege horietako bat, esaten du. Que las dichas 3 jurisdicciones del Burgo, población en Navarrería, de nuestra dicha muy noble ciudad de Pamplona, del día de hoy en adelante a perpetuo, sean de talla ser una misma jurisdicción, de una misma universidad, un cuerpo, y de un concilio de una comunidad indivisible. Eta hori ikusaiteke batuera eta batasunari. Dokumentu hori batasunaren privilegioa ditzen diogu, hori 1991 urtean idatzita, sortuta, eta honi esker gaur gaude hemen, elkartu gara, justu 585. urte hurrena ospatzen ari garelako, 1991 urteko iraiak 8 hau idatzi zelako. Eta garai hartan ere, erabaki zen udaletxea justu hemen eraikitzea. Hiru burgoen elkarpuntuan, eta inoren lurra zen oso honetan, neutrala zen lurra. Eta kasu honetan adibidez, esaten du, que los dichos jurados, hau da, zinegotzia, los concejales, de la dicha universidad, de nuestra dicha universidad de Pamplona unida, hayan a haber a perpetuo, hau da, betirako, una casa con una jurería, o sea, casa eta jurería, desberdinetako eta udaletxea, donde se hayan a congregar por los haceres, los negocios y vayan a hacer lo más antes que pudieran la dicha casa de jurería en el fosado, que está delante de la torre llamada de la galera. Entre la dicha casa se plegarán, se cubrirán los dichos 10 jurados. Vamos a intentar poca pena ematen digu, foso horretan, justo galea izeneko dorrearen aurrean, berez galea dorrea indusketa arkeologikoak egin dira eta aurkitu da Pompaelo izeneko hotelaren azpikaldean. Eta ikus daiteke. Sarreran sartuz gero, recepzioan badaude galea dorrearen zerakoak. Eta esaten digu ere, zenbat zinegotzi zeuden hasieran. 1991 urtean. Gaur egun, 28 da. Eta duela 5 urte hamar beste. Ikusentzat hemen ere, daukagun marrazkia, hau bada, 18. mende erdian, udaletxea berreraiki zeneko fatxadaren proiektua. Claro, 1991 urtean, eraikin gotiko bat, erdiareko eraikin. Eta ja, 18. mendean, beste urte pasata, oso zaharketa zegoen. Eta zaharketa erabaki zuten. Orduan, proiektu bat enkargatu zuten Jose Gai Norda izeneko arkitektuari, ingurua zena, eta hau izan zen, diseinatu zuen. Figatu zaitezte, erdialdean marra bat dagoela, orduan, ezkerreko eta eskuineko diseinuak ezberdinak dira. Eta hau egiten zuten askotan lehen, pergaminoak, papera oso garestiak zirela. Eta orduan, papera horrezteko, bi diseinu, bakar batetan, gero, proiektua aurkezterakoan, kasu honetan alkateari, ispilua berdian jarri, eta batxada, zuriko izten zen, orduan,
ideia osoa edo orokorra ikus zezako. Beno, azkenean nahi batatu zen proiektua, badauka zerkusibela honekin baina. Hala ere, aldaketa batzuk izan ziren, batez ere, golko zartean adibidez, dorre hori ez den eraiki eta orkoa ez da dira. Fikatzen ez da baita ere, eskulturetan, estatua hauek, ez da, gaur egun, badaude baina aldatuta daude. Herkules hauek, oiko iskinetan hauek, indarraren alegoria edo, fama, hor ostean, trompetarekin, oraindik dira, eta justu sarreraren bialdetan badaude bi emakume hori, bata prudentzia eta bestea justizia. Alkate sabat on bat, prudentea, eta zintzoa, juskua, izan delako erabakiak hartzen. Badauzkagu baita ere hemen hiriko giltzak eta hiriko mazak. Mazak zigarrezkoak dira, originala den bakarra erdikoa, eta justo makilla da parte originala, musegarra mendekoa, eta bestea ja 18 edo 19 mendeko, ez dakigu zehazten. Eta hauek prozesioetan ateratzen dira, batez ere badibidez San Ferminen prozesu. Duela urte bat arte, alkatearen despatxoan edo golegoan zeuden, bai mazak, zein giltzak, eta jetxi ziren, eta urte osoa hemen eman dute, pixkat hori edo zen hiritarro, ikus dezake. Eta hori giltzak, erdikoa izango litzateke Gaztelu plazan zegoen Casa de Toriles eraikinaren atea irekitzeko, lehen zezenketak Gaztelu plazan egiten zirelako. Orduan, alkateak eta zinegotziek bazeukaten balkoi bat erreserbatu da haien. Eta gero beste seiak, haien artean antzekoak direnak, badira hori arresietako, atarietako edo ateetako giltzak, bai? Piskat pentsatzen badugu, adibidez, atari berria ez, Portal Nuevo, Frantziako atea, daukago Arrotxapeakoa, gaur egun deskartu dena, San Nikolasekoa, gaur egun Takonera parkean daukaguna, ez da, mugituta hori bai, Takonerakoa, oraindik dirauena, eta beste izango litzateke Tejeriako atariarena, hori da, gaur egun ere desagertuta. Justo Baiarra enfokearen atzeko partean egongo zen, ez kafetaren bukaera. Hauek ziren giltza zeremonialak edo, ez? Espainiako herriak hona etortzen zirenean, eramaten ziren ikusin baten gainean, tertzioperazko ikusin baten gainean, eta erregari eskaintzen zitzaien, hori, komemorazio edo ez. Osea, ziren erabiltzen... Ez, hauek zeremonialak. Pero dauzkagun karteletan, badira originala eta San Ferminetako festa eta feria hartzen dituzten kartela. Hau 1903 markatu, 1903 urtekoa, eta beste aldean, gero geisterakoan ikusiko duzue, 1904. Oso polita, oso handiak baita ere, konparatu dezakegu, gaur egungo, iragazekin guztiz aldatu da, ze gaur egun batez ere oso ikonikoa da, ez da, badago argazki bat, edo marrazki bat, edo pintura bat, testu oso gutxi, ez da, Pamplona Iruña, data eta San Fermin. Eta duela egun urte jartzen zen nork kantatu edo musika egin behar zuten, baita ere funtzio religiosoak eta mezak, baita ere zezenketak eta zezen egongo diren. Alkatearen izena hori kuriosoa da. Eta gero hori marrazki asko, dekorazio asko, kolore asko. Non zeuden, hau berria da, Ez dakit non zeuden, hori izan zuten. Hori. Nire gehien gustatzen zaigana, piskat art deco estilokoa, koloreak oso ditxiak, ez dute referentziarik egiten gaur egun bat zure txuria eta gorria izan behar dira, eta batzutan beltzare, eta kasunetan ez dira olako referentziak ematen. Iruñeko skyline, ikusten dezakegu San Agustin Eliza, katedralea baita ere, eta gero emakume hau trompetarekin izango litzateke fatxadako famaren alegoria edo ospearen alegoria, eta justu agertzen da bi koloma hauekin ze fatxadako dauzka kolomak binaka jarritan, ezta? Beste datu oso kurioso bat, ferias y fiesta de San Fermín, de 6 al 18, bai?
Eta badago beste kartel bat, orgoian, del 6 al 20. Osea, que ia den egun bikoitzak, ezta? Lehen, ikusi dugu beko partean, batasunaren privilegioaren dokumentuaren faksimil bat edo kopia, bai? Eta hemen originala daukagu. Bai? Osea, hau benetazkoa, 1923 urtean idatzi zen dokumentua. Osea, abian dauden esaldi horiek hemen sartuta daude. Hori da. Behan ikusi dugun kopia, bada kopia bat, gaur egun egina, baino hortaz aparte, privilegioaren bi dokumentu gordetzen dira gaur egun. Bata bestearen gatik ezberdina. Eta kasu honetan, fijatu zaitezte, Carlos Erregaren K hori dragoiak dauzkala, eta lehen ez dukan, A hori sekulako apaindurak dauzka, eta hasten da Carlos, por la gracia de Dios, rey de Navarra, duc de Nemours, hori Frantziako lurralde bat zen, a todos los... eta jarraitzen du. Berriz ere otrosi hori, peinta berriz errepikatuta, eta bukaeran sinadura eta zigilua. Hori da. Carlos hor agertzen da berriz ere, beti K letrarik. Eta gero bestaldean badaukagu beste vitrina bat, eta vitrina honetan ikus dezakegu batasunaren privilegioaren beste edizio batzu, baina 16, 17, 18 mendekoak. Hau adibidez oso interesgarria da, 16. mendekoa, eta hor agertzen da Iruñeko armarria ere, koroarekin, lehoiarekin, baino kasuntan marraztuta, ez margotuta, ez polikromiarik gabe. Eta hor, figatu zaitezte, ere referentzia bat dagoela, San Fermietako beste pertsonai bati zaldiko bat, da. 16. mendekoa, osea, badakigu, garai hartatik ja existitzen zirela. Ados. Beno, liburu hauek erosi ditzakezu hori liburutegietan, eta pixkat gehiago irakurri eta jakin. Gero, sartu garen gela hau, deitzen da salón de recepciones edo harrera gela, harrera aretoa. Eta hemen egiten dira harrera ofizialak eta ongi etorria ematen zaila askotan beste hirietako alkate eta alkatesak etortzen direnean. Eta baita ere, duela gutxi, referentzia, kultura edo, gaur egun referentzia egiteagatik, Amaia Romero duela gutxi hemen egon zen baita ere, Alfredekin, eta gero Flamenco on Fire festivala izan zela eta hiru balkoiak irekin ziren eta Amaia ere atera zen, eta... Adioz, nerabeak etortzen direnean bisita hauetara, goiko parte, hori da. Hori, nerabeak eta atoztenean erotzen dira eta hasten dira alfombra besarkatzen eta olako gaza zoroak egiten da, Amaia hemen egon delako. Gero, fijatu zaitezte baita ere, dekorazioan pixkat, alde batetik badazkagu bi kuadro hauek eta erregeak dira, bai? Erregea eta erregina. Isabel, bigarrena, eta Francisco de Asís izenekoak. 19. mendekoak, justo karlista den garaian izan ziren erregeak. Orduan, alde batetik Isabel, agertzen da sekulako soineko dotore, elegante honekin, ezta? Urdin kolorekoa, urdina beti, nobleziaren, monarkiaren kolorea delako. Eta gero agertzen da koro batekin justo buruaren gainean, eta gero Espainiako imperioaren koroarekin. Eta bere senarraren kasuan, senarra zen besterik ez. Berez erregina, Fernando Zazpigarrenaren alaba bera zen, eta Francisco de Asís senarra besterik ez. Ez zela esan dezakegu. Koraia pixkat atzeko partea, pixkat izkutatu agertzen da, eta fijatu zaitezte hori bai, banda hori, txuria eta urdina, nobleziaren adierazpena edo monarkiaren adierazpena dela. Eta gero trajea, daraman trajea, noren antza dauka edo Napoleon. Justo Napoleonen garaiko kuadroak direlako. Piskat beranduxeago, baina antza edo moda, hori zen. Berez Napoleon hirugarrenaren garaikoa. Frantzian egon zen Napoleon hirugarren garaikoa. Primera, gero, hau harrera aretoa dela, esan dugu, baina urtean behin hemen meza ospatzen da. Eta ordan irekitzen dira, hemen da den guartin hauek eta ateak, eta ordan San Ferminen kapera agertzen da. Eta hau eliz txiki batetan, kapera batetan bihurtzen da.
Horregatik aldare maila, gurutzetxo bat, ezta? Estampak ere aurki ditzakegu, eta San Ferminen beiratea, edo vidriera. Eta erreginaren aurrean ikusi ditzakegu bi musikari, hori da, alde batetik Pablo Sarasate, Martin Meliton izenekoa, berez? Baina Martin Meliton ez zitzaion gustatzen, orduan Pablo izen orde hartu zuen, bai? Pablo Sarasate, Iruñan, jaiota, San Nikolas kalean, justo, eta Bibolin jole ospetsua, ezta? Hori da. Mundu osotik ibili zena. Eta gero, beste aldean ikus dezakegu, hau? Ruiseñor del Roncal. Bai. Julián Gallarre, hain zuzen ere, dira el Ruiseñor del Roncal, ez, izen ordekoa edo. Eta, baita ere oso dotore, oso elegante ikus dezakegu, baina Sarasate adibidez, dauka hor pajarita eta bere garaiko 19. mendeko, ezta, arropekin, eta kasu honetan 16. mendeko pertsona historiko baten arropak dira. Vasco da Gama konkistadorearen arropak, bai. Justo kuadro hau margotu zenean, La Africana izeneko opera kantatzen ari zelako. Hori da. Horregatik ezpata, eskularruak, zintoak, ezta, poltsarekin, eta... Gauza kurioso bat da, Erronkarin, Gallarreren etxe museoa dagoela, eta bertan, bigarren solairuan, badago, justu berari dedikatutako, bere operak, kantatu zituen operen traje guztiak daudela, eta traje hau hor dagoela. Bai, oso harrigarria da hemen egunero edo azaltzea, eta gero bertara joatea, eta ikustea, zuzenen ikustea. Eta kurioso da ikustea, bi figuratxo hauek, ezta, hegan txiki horiekin, pentsatu dezakegu, hauek aingeruak direla, baina ez dira aingeruak. Baizik eta, badira, Hipnos eta Thanatos. Badirela, Greziar mitologiaren bi pertsonak, eta oso erlazionatutak daude denboraren igaropenarekin edo. Hipnos da, entzuzen ere, lokartzera joaten garenean ez da, eta Thanatos, tanatorio ez da, justo eriotza edo. Eta denbora ez, oso erlazionatuta dago, lokartzen garenean, gutxi gora bera, hil izango bagina bezalako momentu batetan ez, edo trantsito batetan sartzen garela. Eta denborak ez duela inor barkatzen ez. Traen torzetazte hemendik. Ikusi ez pixkat, endakagun sekulako artelan ederra. Udaletxe osoko artelanik ederrena, politena, baliotsuena, baita ere eta garrantzitsuena. Alde batetik, margolaria Javier Ziga etxandiz izan zelako, eta Javier Ziga etxandi udaletxe edo udal honetako zinegotzia izan zelako, bai? Eta bestaldetik, Parisen egon zelako, erakutsita, Salones izeneko erakusketan, 1913 urtean, eta errepresentatzen du Elizondoko merkatu, hain zuzen ere, Baztanen dagoen herri honen, hiriburu honen merkatu, eta berez, Elizondoko arkupeak dira, ze bi arku horiek, gaur egun oraindik diraute, kolomarekin justu. Eta nik pentsatzen dut oso interesgarria dela, ze alde batetik ikusigu erreginen mundua, ezta? Gero musika, kultura, artearen mundua, eta hemen daukagu herriaren mundua. Guztiz ezberdinak diren esferak edo atmosferak, ezta? Eta berez, Nafarroako jende gehiena olakoa zen, nekazariak, abeltzainak, jende sumea eta pobrea, ezta? Eta baita ere oso interesgarria, hemen oioak eta hemen sagarrak. Eta justu abeltzaintza eta nekazaritza izan dira Nafarroako historian zehar, gure ekonomiaren oinarria edo, ezta? Landako produktuak eta baserriko produktuak. Gero ere abertzen da, esperatu zaituzten hemen, hori azuko hauek, katio hauek kaikuak, ezta? Hor, ardi esnea hartzeko eta gero mamia edo kuajada, ezta, egiteko. Eta gero ere oso ongi egina dago sakontasuna, ezta? Fuga amarra guztiak hor dagoen irudian kontzentratzen dira. Eta oso interesgarri ere, fijatu zaitezte atxo honen begiradan, ezta? Nola konektatzen du gurekin. Baita ere bere aurpegian, zimur guztietan, zaitezte eskuetan, bizitza oso eman du lan egiten, lan, eta konparatu justu
kolore hori, Isabel Bigarrenaren azal kolorearekin guztiz ez berdin. Hori da, tristea, nekatuta, ez ere. Pasillo nagusian, justu. Ondo despatxoak, protokolo, administrazioa eta alkatearen despatxoak, eta gero bilkura despatxoak. Eta hemen aurki dezakegu, hain zuzen ere, Pompeio el Magno, edo Pompeius Magnus, generalaren retratua. Eta benetazko erretratua, bai? Bere sudurra, bere begiak, zimurrak, baita ere ahogaren keinua, mentoia, ez da? Hori, duela 2000 urte, bizi izan zen, pertsona baten aurpegi, ez da gara, zuzenean, ez da? Hori adibidez oso geharria eta regarria egitzen zen. Eta hau kopia da, bai, brontzezko kopia, ze originala badago Kopenhagen, bai, marmorezko kopia. Gero badago Jorge Oteizaren bi erliebe, Pieta edo Piedad izenekoa, ez da? Ama Virginia eta Jesus, semea hor, hau goitiko bista eta hau horretiko bista izan ditzatik, bai? Jesusen burua, hanka, bai? Eta gero Ama Virginia. Eta gero egin aurki dezakegu, justo San Ferminen martirioaren kuadroa, erromatarrak, eta gero San Ferminak kristaba izan nahi zuela eta lekuan moztu zioten, eta justu goiko partan angeruak, palmarekin eta koroarekin, martirioaren koroarekin. Hau barrokoa da. Eta gero oso interesgarria da, ze bada Iruñako planoa, 18. mendekoa, hor daukazue berriz ere Iruñeko armarria, eta Nafarroakoa. Eta adibidez oso interesgarria, esaten nuen ze, badago gaur egun existitzen ez dena San Frantziskoko konbentua, hemen badago zera beste komentu bat, Karmelitas, gaur egun hor Carlos Hirugarrenaren etorbidea, dagoenaz, dago Gaztelu plaza, izango litzateke, agertzen da baita ere Frantziako artea, eta hor Convento del Carmen, bai, gaur egun ez dagoena, eta Takonera, justo, bai, Baluarte de la Reina, gaur egun ez dagoena ez da ere, Baluarte de San Nicolás, Sarasate pasea lekua, San Nicolás Eliza, eta marra beltzao badira estolderiak. Bai? Orduan agertzen da justo hortzikinak ez kentzeko sistema edo. Eta bista honetan ere oso interesgarria, justo iparraldeko bista. Orduan badago, Convento de la Merced, gaur egun ez dagoena, katedralea, Barbazana kapera, justo, Arresia, hor dago Carmeneko konbentua, San Saturnino, San Lorenzo, eta hau da Nafarroako museoa. Alkateen gela eta badaude, Iruñan izan diren alkate eta alkatesa bakarra, ez da, 19. mendetik, 21. mendera arte. Zarrena uste dut horreko dela, hori da. Eta, bueno, zerbait nabarmentzagatik, batez ere, bizarren mundua, ez da? Haste gara biboteekin, ez da? Elegantea bezala, bizar batzuk, gero guztiak afeitatutak, ez da? Eta gero ja, gaur egungo izan dugun alkatesa bakarren erretratua. Hemen dago adibidez, eta ere kuriositate ez dela Miguel Javier Urmeieta, ez da? Kukusunuren kreatzailearen aita, hori da, bai? Baita ere, bankazte prozetak eta frankismoaren garaikoa, ez da, hemen, honetan, kurioso. Hau izango litzateke osoko bilkuren aretoa, bai, edo batzar aretoa, segurazki, ez, ohartu zarete, hainbat aulki daudelako, 28 osetara, eta alkatearen justo aulkia hor Iruñako armarria daukana. Bai, bakoitzak bere mikrofonarekin, pinganilloa ere itzulpenak egiteko, notak hartzeko kuadernotxoa, eta baita ere, badaude kamerak, edozein puntutan ikusitzak ez du, eta ez dira sekuritate kamerak, baizik eta filmatzeko, sesio hauek filmatzeko kamerak. Eta gero streamingen jartzen da pamplona.es web horrian, eta orduan ikus entzun dezakezue, hemen hitz egiten dena, eta bai, Iruñeko hiriko politikari buruz gehiago jakiten.
Baita ere, etor zaitezkete eta aulki hori da eseri, baimena eskertu aurretik, eta badago mikrofono bat eta galderak ere egin aldiezue gure politikari eta. Zera, kokapena ere oso erresa, erdian alkatea esan dugu, eta bere eskuinera, eskuineko partiduak, eta bere ezkerrera, ezkerreko partiduak, bai? Bueno, erresa. Eta dekorazio, alde batetik Carlos, hirugarrena, bai? Bere ezkerreko eskuaren azpian, privilegioaren dokumentu. Lehen ikusi dugu. Ezpata urdina, noblea delako, ez da, errega delako. Gero, Espainiako armarria, Felipe Bosgarrenari garaikoa, Espainian izan zen lehen Borgoia, eta erdian, justo, Nafarroako armarria, kateak, ez da. Gero, goiko partean, ezkerrean, bi gaztelu, bi lehoi, gaztela eta leon, ez Kastila y León. Agertzen da ere beste erresuma bat, Aragoiko erresuma, Katalunia, Valentzia, Aragoi, bi Siziliak ere, eta gero Jerusalemeko erresuma, 5 gundutzeak, 5 daduak Portugal, Granada, beste partean, Granadako erresuma, 3 lisdoreak Borgoiena, eta gero Borgoña, Brabante, Tirol eta Flandes. Bai? Espainia kontrolatzen zituen privilegioaren, batasunaren momentua, ez? Justo agertzen da Carlos hirugarrena tronuan, ezta, koroarekin, Nafarroako armarriarekin, eta bere ministro eta kantziller guztiekin, ezta, privilegioa idazten, eta gero eskuineko aldean banderak eta bandera bakoitza burgo bakoitzarena, ezta? Eta gero errepikatutak agertzen dira iskinetan. Orduan, berdea, Ostain zuzen ere Iruñakoa, berria, baino ama Virginia eta semea hori Santa Maria ez da, katedralea Navarreria burgoan dagoela eta, hori Navarreriako armarria, gero urdina, zagultzateke San Saturnino burgoarena, eta txuria San Nikolas burgoarena, hor errepikatuta hartzen dira. Bigarren solairura, igo gara, eta hau da prentxaurrekoak ematen diren gela, edarretoa. Hain zuzen ere hemen alkatea, zinegotziak esaten dira, bai, askotan telebistan ikusi dugun fondo urdin horrekin, pantaiarekin, datuak emateko, ez da, proiektatzeko eta honak kazetariak datozte, eta erratikoak, prentxaurroak, prentxaiartitakoak, eta baita ere telebistakoak, berez tripodea dago, ez da, gradatzeko, eta hemen galderak eta erantzunak ematen dira. Bai, lantzak egiten denean, eta bero, nahi ikutzen dira eta azalpen horiek ematen da. Dekorazioa, duela gutxire, aldatu zen duela urte terdi, paretak margotu egin ziren, zorua ere lijatu egin zen, eta 3 kuadro zintzelikatu ziren, ez dena. Eta badira udalarenak, eta hemengo artisten kuadroak edo, bai? Alde batetik Pedro Salaberri, justo Iruñeko skyline hori, eta Iruñerriko mendiak, adibidez hau izango ditzateke Malkaitz, Horraitz justo gainean dagoena, hau da Irulegi, bai? Hor gainean gaztelua daukana, eta hau bada Peña Izaba. Ez da Iga de Monreal, ez da Elon Mendi. Bestea horra monditzak. Iruñen arran errepide. Gero, kaso honetan, lehen ikusugu kanpoko bista, hemen barneko bista. Eta hiriko barneko bista, Gaztelu plaza, eta erdean kioskoa edo tenpletea. Eta hori egun tristean, ez da, azkeneko egun ilun batetan errepresentatuta. Argiak ere badaude, Tio Peperena, ez da, hori ikusitzako, eta ez inventatu baizik eta kuadroa, 1972 urtekoa da, eta garai hartan argi hauek bazaude. Googleen, argazkiak bilatuz berri ikusiko dut. Eta gero bat hemen, Mariano Rollo, margotutako artelana, guztiz abstraktua, ez da? Eta gainera tituloa da sin titulo, izen gabeko. Ordan bakoitzak ez nahi duena imaginatu dezake. Oso zarregarria txikiekin atorrean, hau mingain urdina dela uste dute, batxu-batxusa dela janta gero, hemen iman baten antzeko gauza edo forma, tunel bat, edo abie baten lehiatia, kamiseta bat ere, hemen ez manga eta lepoaren utxune hori.
Bakoitzak,